Gaur 2018an gure erkidegoan egingo den edo izango den eskaintza kulturala ezagutzeko aukera izango dugu Dori López Nafarroako Kulturekintza Zerbitzuko zuzendariaren eskutik. Arratsaldeon, Dori. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Oso ondo. Pozten naiz. Bueno, konta iguzu, zer nolako urtea izango da 2018koa? Bueno, 2018koa urte ugaria izango da, aurrekotan bezala ekintzaz beterik eta ekimenak eta kulturarloan bakizu bai disiplinaz berdinetan, musikan, antzerkian, museotan, ondarean, ekimenak baditugu prez eta lanean ari gara eta jarraitzen dugu aurrek urteetan egindakoa. Bai, azkenean kultura oso arlo zabala da. Bai, hala da, bai. Berrikuntzarik aldago? Berrikuntza baino gehiago, hainbat programetan da jarraipena egitea, adibidez 9/8 merkatua lehengo urtean lehenengo edizioa izan zen, eta aurten bigarrena, orduan programa nolabaiteko indartu egin nahi dugu. Azaroan izango da ere, aurrek urtean bezala, 21, 22 eta 23 egunetan. Eta hori izanen da, nire zerbitzutik aipatuko nuken berrikuntza baino gehiago, ja beste pauso bat, aurrera pauso bat. Eta gero beste programaekin zerbitzu guztietan, kultura dituen 5 zerbitzutan jarraituko dugu egindako lanarekin eta legislaturarako edo legealdirako dauzkagun prestatuak. Eta gero kulturarako leku garrantzitsu bat Nafarroako museoa da eta berritu egingo da, ez? Bai, Nafarroako museoan aurten obrak egin behar dira atarian, hori da aurre ikusita dagoena, eta nik uste dut ikuspegi ezberdina emango du sarrerak jendea etortzen denean. 2017an ere ekintza berriak egin ziren, adibidez, 9/8 merkatua, ez? Bai, hori da lehen aipatu dizudana, ekintza berria izan da, aurten nolabaiteko indartu nahi dugu eta lanean ari gara, hori aurrera eramateko, bakizu feria zabala dela eta hartzen dugu kontutan disiplina ezberdinak, arlo ezberdinak, zinea eta audiovisual mundua, ikusentzunezkoa, gero arte eszenikoak, musika, antzerkia, dantza, arte plastikoak ere bai, edizioa, nahiko feria zabala da eta mantenduko dugu lehen urtean izan genuen diseinu aldetikan berdintzu zen izango da goizetan baluarten hitzaldiak, topaketak, mahai-inguruak eta bar, eta arratsaletan emanaldiak, musika, antzerkia, erakusketak eta bar. Egun ezberdinetan? 21, 22 eta 23 azaroan. Hori aurten? Aurten barkatu aurten, 2018erako. Egun bat gehiago luzatu dugu. Aurrek urtean egin genuen 2 egunetan bakarrik eta aurten pentsatu dugu ikusita ze erantzun ona izan dugun 3 egunetara zabaltzea. Eta merkatu honen helburuak zeintzuk dira Nafarroako? Artistak eta nolabaiteko leiho bat izatea, bai Nafarroan, lehengo urtean Nafarroako artisten leihoa izatea, erakus leihoa, baina aurten aurrera pauso bat eman behar dugu eta izanen da elkartruke bat, ez? Bai guk gure produzioa, gure ekimenak aurkeztu, baina baita ere inguruko komunitateetatik etortzen diren lanak ere erakus leiho bat izan ditzaten. Eta horretarako artistek apuntatu aldira edo nola funtzionatzen? Bai, bueno, indikan ez dugu zabaldu aurtengo edizioa, baina bai, prozedura hori izaten da, bai. Irekitzen da epe bat, lanak aurkezteko eta bar, gero batzorde batzuk arlo ezberdinetan erabakitzen dute, aztertzen dute eta proposamena luzatzen dugu. Ze beste ekimen mantenduko dira? Aurreko urtetan egindakoak nire zerbitzuari dagokionez, antzerki munduan referentea izan da Erriberriko antzerki jaialdia, DNA dantza jaialdia ere bai, orain, adibidez, aste honetan martxan dugun punto de vista zine dokumentala jaialdia ere bai, kultur uda osoan zehar, organozikloa, Lizarrakoa musikastea, alde horretatik jarraitzen dugu egindako programekin. Gero beste zerbitzutan bai mantentzen direla museotan erakusketak, urtero egiten diren erakusketak, ondare zerbitzuan ere ospatuko dira aurten ere Europako ondaren jardunaldiak, Nafarroak oso parte importantea dauka hortan, liburutegietan ere bai bere ekintzak, bere ekimenak, eta artxibotan ere bai artxiboak zabaldu du, lehen urtean ja hasi zen proiektu batekin,
arte estenikotako artxiboa osatzen, musika ere bai, eta horrekin jarraituko dute aurten. Zer nolako ebaluaketa egin ahal da 2017ko urtekoa edo urtetik? Oso positiboa, nik uste dute lan sakona egin dugula, benetan jotak ibili gara, zerbitzu ezberdinetan, baita ere baliabide atalean, zen hor martxan daude plan estrategikoa, observatorio ere bai, kultura observatorioa, baita ere eskubide kulturalen lege proiektua ere bai martxan dago, orduan nik uste dut ekimen asko burutu ditugu eta beste batzuk martxan jarri ditugu. Eta zertan datza eskubideen... Ez zegoen, Nafarroan ez dago, eta oso leku gutxitan dago eskubide kulturalen legea, eta ikusi genuen aukera paregabea genuela Nafarroan hortan sakontzeko eta aurre proiektua, legearen aurre proiektua nahiko aurreratua dago, aurkezpen bat egin zen hilabete honetan egin da. Baita ere zabaldu genuen olako prozedura, parte hartze prozedura bat, jendeak ekarpenak egiteko eta bar, eta orain gobernu irekian dago ekarpenak egiteko, eta nik uste dut benetan onartzen denean parlamentura joan behar du, neski, legeak, baina onartzen bada izanen da Nafarroako oso aurrerapen handia, hor bermatuko dira eskubide kulturalak, eta nik uste dut hiritarrendako aurrera pauso importantea izango dela. Hiritarren ekarpenen harira, zer nolako erantzuna jaso duzue Nafarren gandik? Ona, zen legislatura hasi zenetik prozedura ezberdinak ireki genituen, jendearen iritziak eta kezkak jasotzeko, eta alor ezberdinetan jaso dugu benetan jendeak parte hartzeko gogoa eta bildu ditugu beraien proposamenak eta posible den neurrian txertatu ditugu gure programetan, gure ekintzetan. Eta nola diseinatzen da urte oso bateko eskaintza kulturala erkidego guzti batean? Ikuspegi zabalarekin, zen azken finean ari zara lanean, Nafarroa erkidego txikia da ondia, segun ze ikuspuntutik ikusten dugun. Populazio aldetik ez da oso handia, baina edapen zabala dauka. Eta, bota dezagun, Leitzatik Tuteraraino, badia kilometroak, eta ekialdetik, mendebaldetik ere bai. Baina bai, saiatzen gara, oreka hori mantentzen ahalik eta programa guztietan. Bai, azkenean eskualde ezberdinak kontutan hartu behar direlako, ez? Bai, beti kontuan hartu behar da, askotan ere badira eskualde batzuk oso edo txikia direlako edo urrutiago daudelako, agian eragin gutxiago izan dutela. Hortarako adibidez badaukagu beste programa bat, lehen urtean nahiko zabaldu zena Landarte izenekoa, herri txikietan egiteko asmoarekin zabaldu genuen, herri txikietan arte garaikidea, eta oso erantzun ona izan du, bai herritarren aldetik, bai alkatezen aldetik, eta horrekin jarrituko du aurten ere bai. Eta ekintzak ze hizkuntzatan eskaintzen dira? Denetarik, badira ekintza batzuk, dantza edo musika, askotan, musika izan daiteke, askotan gazteleraz, euskeraz, ingeleraz, dantzak hizkuntz unibertsala dauka. Eta gero saiatzen gara guk ditugun ekintzak edo difusio aldetik eta jakinarazpenak eta elebiz egiten, bai webgunetan, gure komunikazio programetan, eta beste batzuk ikastaroak edo jardunaldiak eta saiatzen gara ariketa gehienetan elebiz egiten. Kulturako ze arlo ezberdinetan egiten da lan, ze lehen esan dugun bezala kultura oso zabala da. Bai, gure 5 zerbitzutan, ondare historikoa, hor bai egiten direla lanak zaintze aldetik, birmoldaketak, obrak direla eta bada sekulako lan trabajo de campo deitzen dena, ez? Gero artxiboan da berreskuratze lan handia, hor oso garrantzitsua da, aurten, lehen urtean zabaldu ziren artxibategi ezberdinak, hori musika, arte eszenikoak eta bar,
Liburutegitan lana ere oso zabala, Nafarroan liburutegi asko daude, herri txikietara iristen gara liburutegiekin, eta liburutegiek badute benetan lana eta alegina handia. Gero museotan ere bai, museoak dauzkaten bai bilduma finkoa, Nafarroako museoa gehien bat, gero urtero antolatzen diren erakusketak eta bar. Eta gero nerean kulturrekintzan hor bai zabaltzen dela pixka bat abanikoa, zen ukitzen dugu zinea, ikusentzunezkoak, arte plastikoak, arte eszenikoak, antzerkia eta dantza, diru laguntzak, hitzarmenak beste erakundekin, udalekin ere bai harremanak diru laguntzen bitartez, nahiko benetan zabala. Bai, eta nitza. Bai, oso, bai. Martxoan gaude dagoeneko, urtea aurrera doa eta ze data hartu behar dira kontutan? Lehen batzuk aipatu dituzu. Bai, aipatu dugu merkatua azarorako, lehenago ere badira, aste honetan ari gara punto de vista jaialdiarekin, larun bat honetan amaituko da, eta jendearen aldetik erantzun ona jasotzen ari da. Apirilaren 29an dantza egunarekin batera hasiko da DNA dantza jaialdia, gero herri berriko antzerki jaialdia ere San Ferminak eta gero, beti 22, uztailaren 22 aldera, eta zabaltzen da pixka bat abuztuan sartuta. Eta gero badira Europako jardunaldiak ere bai, ondare esparruan, bakoitzako, nik uste dut hilabetero badugula, badakit, hilabetero badugula zerbait, edo programaren bat, edo erakusketak, edo musika, bai, deialdiak urte osoan zehar, bai. Eta guzti honen berri nola izan dezakegu? Gehien bat gure webgunearen bitartez, kulturanavarra.es, eta gero hor bertan txertatzen dira programa guztiak eta tal guztiak, orduan hor informazio zehatzago, programa bati buruz edo txertatzena da hortikan eta gure sare sozialak ere bai Kultura Navarra. Mila esker Dori. Zuei, konbidatzeagatik eta aukera emateagatik. Hurrengora arte. Bale, mila esker. Gero arte, bai.